Tamara, Tamara egunon. Kaixo egunon. Nik orain esango banu, Siri, piztu argia, Alexa, deitu jozu amaiari, Eliak eulertuko, ez da? Ez dute tutik ere ulertzen gazteleraz hitz egin beharko diezu, ba, zure aginduak edo betetzeko. Siri eta Alexak ez dute euskeraz hitz egiten, ez da? Pena da, hori da, pena da hizkuntza aldatu behar izatea, ahots asistentea erabilia izateko. Hori da, bai, eta horregatik Common Voice izeneko auzolan digitala jarri du martxan Iametzak. Asier Iturralde Iametzako garatzailea da eta Librezaleko kidea. Asier, egunon. Asierrekin hitz egin nahi dugu, Asier Iturralderekin esan dugun. Egunon, Asier. Kaixo, Asier. Bai, kaixo. Esaten ari ginena, ezta? Siriri edo Alexari euskeraz hitz egin ezkero ez dute ulertuko. Ez hori da. Azkenen enpresa handia daude horrein laguntzailearen atzetik eta azkenen beraien interes ekonomikoa begiratzen dute eta hizkuntza txikiak ba ez dira errentagarriak irudien, ez? Ba, eta hori konpondu nahian edo teknologiarekin, ahots asistentearekin euskeraz komunikatzeko grabazio maratoia proposatu duzue atzotik hasita, Asier. Ba, hori da, bueno, grabazio maratoia azken egun hauetan da, baina auzolan digitala, Librezaleek deitutako auzolan digitala, iaztik datorren kontua da. Epe luzerako proiektu bada. Bai, ez da, bihar bertan bukatuko, ez da, baina ez, hori da. Jarri nahi izan dituzu indarrak, hiru egun hauetan, ba, bueno, jendea etxean dagoela baliatuta, ba, nahi duzue zertxobait banku hori osatzen jun, ez? Elikatuz joan, euskaraz ba, ikas dezan? Bai, hori da, hori da. Elburu hori da. Ezagutzera ematea proiektua, eta ahalik eta jende gehien animatzea parte hartzera, grabazioak egitera. Beraz, ahotxe asistente hauei euskaraz hitz egiten irakatsiko diegu, nola egingo dugu hori, Asier? Ba, oso erreza, azkenean ez dago ezer instalatu berrik, eta errezena mugikorretik bertatik egitea da, nabigatzaile bat ireki, eta labur.eus/auzolan digitala. Idatzi, eta horra agertuko zaizkigu bi aukera. Bat da, entzun, eta bestia, grabatu, ahotsa grabatu. Zer bi lan daude, bat da, ahotsa grabatu, eta bestea da, beste egindako grabazioak balioztatzea. Zuzena direla egiaztatzea. Ez dugu teknologian aditua edo maila altua izan behar, ez? Gure ikarpentsua egiteko. Oso erresa da. Oso erresa da. Azkenan agertuko zaizu mate baiozu ahotsa grabatu, agertuko zaizu esaldi bat eta botoi bat, grabazioa. Temerozuna da, botoia sakatu, esaldia ahoskatu eta botoiari eman berriz gelditzeko. Ez dauka beste misteriorik. Oso erresa da. Parte hartzea eta ez dauka zeltasunik. Vale, eta hori behar dugu labur.eus/auzolan digitala. Hori idatzita, ez da? Hori da. Vale. Elburua zer da? Bueno, momentuz daude 100 ordu edo grabatuta eta gehiago lortu nahi dituzu, ez da ordu gehiago? Bai, elburua ideala izango litzateke 10.000 ordu. Baina, bueno, gutxiagorekin ere funtzionatu dezake. Vale, eta esaterako euskalkia erabiliko bagenu, horrek balio du edo euskera batuan eta esaldia ba ondo ahoskatuz eta irakurri beharko dugu? Bai, esaldia batuan daude testuak. Azkenean norberak hitz egiterakoan beti jarriko du nabarturaren bat bere euskalkiarena edo hoiekin ez dago arazorik. Baina azkenean saiatu behar da esaldia dagoen bezala edo irakurtzen. Onartuta, aldaketa fonetikoa ditak edo ez dago arazorik horiekin. Azkenean hizkuntza ahotsak eta hizkuntza bera anitza dira, eta benetan erabiltza irakatsi behar diogu benetako hizkuntza ezagutzen edo. Bai, noizko ikas dezake, ze aurre ikusten duzu, noiz ikasiko du euskaraz hitz egiten ahots laguntzaile batek? Ba, ez dakit, hola, aurrekuspen ofizialik edo ez daukago. Adibidez, katalanek jarri dute helburu bezala urte amaiera aurretik 500 ordu grabatzea. Guere iritsiko agina 500era urte amaiera aurretik ez litzake gaizki egongo. Lortuko genuke beraz, aginduak euskaraz eman eta makinak ulertzea. Bai, azkenean gero Siri edo Googleek edo erabiltzea beraien esku dago, baina gutxienez grabazio horiek horregonda aitzakia gutxiago edukiko dute. Claro, bidea bestelare, bai, hori da. Eta Mozilla bestelare ari da prestatzen ahots ezagutzarako teknologia libre bat, eta hor behintzat erabiltzeko modu izango genuke. Bueno, ba, gure ekarpena, gure grabazioa baliagarri izan liteke, etorkizunean ahots laguntzaile batek euskeraz hitz egin dezan, ez da? Eta ulertu dezan. Bida.
Hori da. Ba, Asier Iturralde, Iametzako garaitzailea eta Librezaleko kide. Eskarrik asko, Asier, gurekin egoteagatik. Zuei, eskarrik asko. Zagion do, aio, Asier. Berdin.